Lanak, eta nirekin Zurine Iglesias lankidea, Gabon edo arratsaldeon, oraindik arratsaldeon. Oraindik arratsaldeon esango dugu. Bueno, 11ako baditugu azkarra batean, ze 7etan azken ordukoei paso eman behar diegu. Realarekin hasi, Zelen Elete izango dugu ATP-an, atzeko lerroan eskuinetik Emma Ramirez, ezkerretik Alejandra Bernabe, eta zentral gisa Tejada eta Etxezarreta. Zelai erdian, Andreia Aparizio eta Lorena Navarro, aurrean eskuinetik Jensen, ezkerretik Nerea Izagirre kapitaina, eta aurrean Sani Fransi. Atletico Madrid dagokionean, Lola Gallardo ATP-an. Badator, 23. korrika. Zure herriko kilometroa ikusi nahi duzu? Erreserbatu ezazu 11ako web orrian eta prest dagoenean zuzenean bidaliko dizugu. Sartu irubebikoitza 11.eus/23 korrika atarian, bete zure datuak eta bideoa prest dagoenean jasoko duzu. 11, zure begirada, gure begirada. Nik ez dut inoiz izango bosteko mugikor bat. Inoiz ez, mugikor berri bat, hilean oso gutxiratik. Orain Euskaltelen bezero izateagatik estrenatu Samsung 5G hau hilean 9 euro ordainduta. Eta oraindik bezero ez bazara ere bai. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Hizkuntza eskakizunen aurkako azken epaiak salatzeko, ehunka langilek eta eragile politiko, sindikal eta sozialetako kideek protesta egin dute gaur eguerdian Bizkaiko Foru Aldundiaren aurrean Bilbon Euskalgintzaren Kontseiluak eta ELA eta LAB sindikatuek deituta. Langileek argi utzi dute ez dutela onartzen ehunka lanpostu publiko arriskuan jartzea, hizkuntza eskakizunak eskatzea diskriminatzailea dela aitzakitzat hartuta. Sei gazte atxilotu dituzte Lapurdin. U14 kolektiboak uztailaren 14an antolaturiko manifestazioan kalte materialak eragin izana eta Baionako erretreten erreformaren kontrako istiluetan parte hartu izana leporatzen diete. Goizeko 6 aldera izan da atxiloketa eta Baionako polizia etxera eraman dituzte gazteak. Eguerdian elkarretaratzea egin dute Baionako komisarian atxiloketak salatzeko. Arratsalderako askatuko ez balituzte, beste deialdi bat ere egin dute 6:30 izan ere, momentuz poliziak gaztetako bat libre utzi du, baina beste 5 atxiloaldia luzatu die beste 24 orduz. Matematikek oraingoz diote Donald Trumpek ez dituela behar adina ordezkari lortu, azaroan egitekoak diren Amerikako Estatu Batuetako presidentetzarako hauteskundeetan alderdi errepublikanoaren hautagai izateko, baina 2017 eta 2021 artean etxezurriko maizterra izandakoa presidente gai izango da ez ustekorik ezean. Hil honen erdialderako horretarako beharrezko babesa lortzeko moduan izango da. Aurreikuspenak bete ditu bozen primarioen astearte handian eta Vermont ez beste estatu guztietan nagusitu zaio errepublikanoen artean lehian jarraitzen duen hautagai bakarrari, Nikki Haleyri, hau da guztira 12 estatutan. Kiroletan, Javier Clementek kargua utzi zuenetik Euskal Futbol selekzioa hautatzailerik gabe zegoen. Bada argitu da nork hartuko duen haren lekua Jagoba Arrasatek. Hala, Osasunako teknikariak zuzenduko du selekzioa, hilaren 23an Uruguairen aurka San Mamesen jokatuko duen norgehiagokan. Hala, jakinarazi du selekzioak. EHUko irakasle eta ikertzaileen grebak erantzun oso nabaria izan du sindikatuen arabera. Martxoak 6ko grebari ekin diote EHUko irakasleek izan ere, LAB Esteiaz eta ELA sindikatuek martxoak 6an EHUko unibertsitateko irakasle eta ikertzaileak grebara deitu dituzte. Elkarretaratzeak egin dituzte Bilbo eta Donostian hezkuntza ordezkaritzaren aurrean eta Gasteizen errektoretzan. Sindikatuen arabera, kampus guztietan grebak jarraipen oso zabala izan du. Fakultate askotan ez da ia klaserik egon. Hilabeteak atzera urrian eta abenduak egindako greba eta mobilizazioek ez dute emaitzarik izan sindikatuen arabera. Ez da errektoretzarekin izandako bilerak ere.
Berriro ere EHUko zuzendaritzari eta Eusko Jaurlaritzari beraien aldarrikapenak adierazi dizkie. Irakasle ordezkoen prekarizazioarekin amaitzea, lan zama jaistea eta 41/2008ko dekretu aldatzea besteak beste. Egitura arazo hauek eragin handia dute hezkuntza sistemako langile guztiengan, baite irakaskuntza eta unibertsitateko kudeaketan ere. Honako hau salatzeko martxoak 12an beste greba egun bat deitu dute, komunitate osoko langilei zuzendutakoa. Arratsaldeon guztioi, Euskalgintzaren Kontseiluak eta ELA eta LAB sindikatuek deituta elkarretaratzea egin dute Bizkaiko Aldundiaren egoitzaren atarian Bilbon. Euskararen kontrako oldarraldi judiziala salatzearekin batera txalotu egin dute epaiei helegitea jartzeko Aldundiaren erabakia. Bilboko administrazioarekiko auzien 3 eta 6 zenbakiko epaitegiek Bizkaiko Foru Aldundiko 227 lanposturen egonkortze, promozio eta esleitze prozesuak baliogabetu zituzten euskararen ezagutza eskatzea diskriminatzailea dela iritzita. Sententziak lanpostuen esleipena amaitzear zegoenean, heldu ziren lanpostu publikoa eskuratzea zioazen langileen etorkizuna kolokan jarriz. Euskalgintzaren Kontseiluak, ELAk eta LABek elkarretaratzea egin dute sententziek euskararen normalizazioa oztopatzen dutela salatu eta langileen eta herritarren eskubideak aldarrikatzeko. Euskararen aurkako azken epai judizialak salatzeko eta adierazteko ez dugula onartzen 100 lanpostu publiko arriskuan jartzea hizkuntza eskakizunak eskatzea diskriminatzailea dela aitzakiatzat hartuta. Gaztelera jakitea derrigorrezkoa da lanpostu guztietan. Euskara jakitea batzuetan soilik. Bizkaiko Foru Aldundiak epai hauei errekurtsoan jartzeko hartutako erabakia txalotu nahi dugu eta prozesu judizialei aurre egiteko behar diren bitarteko guztiak jartzeko eskatzen dugu. Horretaz gain, Kontseiluak, ELAk eta LABek 15 urteko epean administrazioa euskalduntzea helburuen akordioa azpimarratu nahi izan du Asier Izquierdo LABeko kideak. Guztietan, euskarazko gutxieneko ezagutzak bermatzea nahi dugu. Horrela bakarrik, bermatuko baita euskaldunek euskarazko zerbitzua jaso ahal izatea. Gazteledunek bezalaxe. Bestalde, euskararen lege berri bat eta administrazioa euskalduntzeko hizkuntza politika berri bat eskatzen diegu indar politikoei. Bertaratutako guztiek ez dutela onartuko gaztelaniaren inposaketa ontzat ematea eta euskararen ezagutza privilegio moduan tratatzea aldarrikatu dute. Euskalgintza gaietan gabiltzala, gurean izan zen atzokoan Idurre Eskisabel, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia, Euskararen normalizatzeko dekretu berriaz, egindako balorazioaz hitz egin zegoen entzun. Ez diola epemuga bat jartzen administrazioa euskalduntzeko prozesuari. Hau da, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako administrazioko lanpostu guztietan euskararen gutxieneko ezagutza betetzeari. Eta hori egingarria da eta Kontseiluak badauka egitasmo bat landuta, gehiengo sindikalarekin landuta gainera, gehiengo sindikalaren bermea dakarrena, eta egingarria dena. Ze kontutan izan behar da datozen 15 urteetan gaur egungo sektore publikoko langileen erdiak erretiroa hartuko duela, eta hori ordezkatzera datorren belaunaldia dela nolabait azken 50 urtetako normalizazio politiken ondorioz euskalduntze maila edo zabaltze handi bat dakarrena. Datu batzuk ematearren momentu honetan 25 eta 45 urte artean dituzten Araba, Bizkai eta Gipuzkoako herritarren 77% da, edo euskalduna edo euskaldun hartzailea. Eta adintartea 16 eta 25 bitartera jaisten badugu, proportzio hori 180%ra iristen da. Beraz, zumeak eta baliabideak, giza baliabideak badaude hori egiteko, hau da, gizartea horretarako prestatuta dago, epemuga horretan egin alizateko. Eta ez da halakori jasotzen. Eta eperik jarri gabe halako helburuetarako epemugak ebaluazio neurriak eta
urrats zehatzak jarri gabe, nekez egiten dira helburuak, ezta? Frantziako poliziak 6 gazte atxilotu ditu astearte goiz honetan, U14 kolektiboaren ekintzekin eta erretreten erreformaren kontra izandako manifestazio batekin lukete lotura atxiloketek. Momentuz, poliziak gazteetako bat libre utzi du eta beste 5 atxiloaldia luzatu die beste 24 orduz. Erkorekak azken aldian egineko adierazpenetara goaz. Erkorekak atzo aditzera eman zuen EH Bilduren denda ostean dagoela kalestiluen jatorria eta EH Bilduk salatu du ezin dela kanpaina modu honetan lokaztu. Entzun Josu Erkoreka segurtasun sailburuaren hitzak. Pues que estaba bien infiltrado, ¿no? Había un agente infiltrado, pero esto como en todas las policías democráticas del mundo, ¿eh? Es decir, que no hay ninguna novedad, ni creo que sorprenda a nadie. Zauritutako persona ez zegoelan kasualitatez. Foamak ez ziola zuzenean berari aurpegian emon, aldez aurretik beste bat eman ziola besoan, eta errebotea eman ziola aurpegian. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburu Josu Erkorekak bestelako adierazpen batzuk ere eman zituen atzo. Jakinarazi zuenez, Gobernu Kontseiluak Araba, Bizkai eta Gipuzkoako udaltzainen baliabide tekniko eta defentsakoen erabilerari eta motari buruzko araudia onartu du. Beraz, su armak udaltzainen ohiko tresna bihurtuko dira aurrerantzean. Artikulu honen arabera, udaltzaingoko kidegoetako funtzionarioek erreglamentuzko zehaztutako armak, bitarteko tekniko operatiboak eta babes bitartekoak eramango dituzte. Aurrikusten du, alkateek erabaki dezaketela, polizia zerbitzu jakin batzuk armarik gabe egitea. Hori bai, bizitzarako eta osotasun fizikorako arrisku larririk ez dagoen zerbitzuetan bakarrek egin ahal izango dute hau. Bestalde, ostiral honetan martxoak 8 izango da emakumeon nazioarteko eguna. Ildo horretan Gipuzkoako aldundiak ere bat egin du. Emakumeen ahalduntzea bultzatzeko konpromisoa hartu du, bai eta beren bizitzak modu autonomoan zuzentzeko eta bizitzako esparru guztietan berdintasun baldintzetan parte hartzeko aukera emango dieten baldintzak sortzen aktiboki laguntzeko ere. Konta iguzu, Udane Arbeo. Gipuzkoako Kontseiluak aldundiaren adierazpen instituzionala onartu du martxoaren 8 dela eta emakume nazioarteko eguna. Eta urtengo leloarekin bat egin du. Zuetaz harro, ahaldundutako emakume bakoitzaren atzean, ahalduntzera bultzatu duen beste emakume batzuk egon dira. Lelo horrekin bat etorriz foru erakundeak adierazpenean aitortu egin ditu adineko emakumeek eta mugimendu feministak
gaztenen ahalduntzean egindako ekarpenaren balioa eta belaunaldien arteko harremanaren garrantzia. Ostiral honetan bertan martxoaren 8an Hamaika Telebistan emakumeen nazioarteko egunean egingo diren mobilizazioa jarraitu ahalko dituzue. Emakumeak desabantaila egoeran gaude oraindik eremu askotan, baita gure lurraldean ere. Eta beraz, emakumeen eta gizonen berdintasunaren alde, benetako berdintasunaren alde egiten dugun lana eta daukagun konpromisoa berresten ditugu. Berdintasun politikak funtsezko elementuak direlako gizarte justu bat eraikitzeko, bai egungo Gipuzkoan eta baita etorkizunekoan ere. Emakume langilearen nazioarteko egunarekin jarraituz, Sarek beste urte batez plazaratu nahi izan du Euskal emakume presoek bizi duten egoera. Emakume izate soilagatik are bakartuago eta are urrunduago egoten direla azaldu du, eta sistema patriarkalaren adierazle garbienetakoa den kartzela sisteman zigor krudelago bat jasatzen dutela. Sindikatuek ere greba babestuko dute, esaterako ELAK etxeko langileek hitzarmen duin bat izan dezaten aldarrikatuko du. ELAK Nafarroako gobernuari eskatu dio etxeko langilei garbikuntza sektoreko hitzarmena aplika diezaiela. Langileen estatutuak bide hori gaitzan du 7.000 langilek baino gehiagok bere lan baldintzetarako legezko estaldura lor dezaten. Sindikatuak etxeko langileen egoera aukeratu du aldarrikapen nagusitzat martxoaren 8irako. ELAK emakumeen nazioarteko eguneko ekitaldi konfederala eginen du Gasteizko Europa jauregian. Etxea lantokia denean, konbenio para todas, ekiparazioa lelopean, Gasteizko kaleetatik egingo den manifestazioaren buru izanen da. ELAren aldarrikapen nagusia etxeko langilei antzeko beste sektore batzuetako hitzarmen kolektiboa aplikatzea da. Hala nola, etxesetzeko zerbitzukoa edo garbikuntza sektorekoa. Sektorearen prekarietatea azpimarratu du Silvia Gilenek, gehien bat emakume migratzaileek jasaten dutena. Baina zergatik gertatzen da hau? Hau gertatzen da ez dagoelako zaintza sistema publiko, doako eta unibertsalik. Eta hau ELA sindikatuak askotan aldarrikatu izan duen gauza izan da, adibidez erresidentzietako grebarekin edo haurreskoletan 0-3ko egoerarekin. Eta publikoa izan beharko lukeen zerbitzu baten doakotasuna bermatzen duen sistemarik ez dagoenean, zer gertatzen da, familiek hartzen dutela bere gain zaintza lan hauek. Eta zer egiten dute familiek, preziorik merkeenean azpikontratatzen dituzte langile hauek. Soio Aurrizak langileen estatutuaren 82. artikulua aplikatzeko eskaera egin dutela adierazi du. Hau baimentzen du 82. artikulu hau, hitzarmen bat negoziatzeko alde legitimaturik ez dagoenean, eta esparru honetan hau da kasua, aukera hori ikusi dugu, ez? EAen bai bilatuko dugula modua etxeko laguntza zerbitzuko hitzarmena aplikatzeko, baina hemen Nafarroan ez dugu aukera hori, hitzarmen hori ez delako existitzen. Orduan gure aukera izan da eskatzea edo exigitzea Nafarroako eraikinen eta lokalen garbiteketako hitzarmena aplikatzea. Uste dugulako sektore batean eta bestean ematen diren funtzioak nolabait berdintsuak izan daitezkela edo funtzioetariko batzuk berdintsuak izan daitezkela. Beraz, Nafarroako gobernuari eta administrazioei erantzunkizuna bere gain har dezaten eskatu diete indarrean dauden sektoreko hitzarmenak aplikatuz. Ostiralean gaur eskatutakoarekin bat eginen dute.
Orain Gipuzkoara egingo dugu salto, udane Arbeo lankidearekin bat egiteko berriz, seguran dago, Iparragoa ekimen egiten ari baitira aste honetan bertan. Iparragoan harremanak sendotuz, kultura elkartrukatuz, urrunduak gerturatuz eta efemerideak gaurkotuz, Euskaldunen hortasuna eraikitzen dute, Euskal Herria osatzen lagunduz. Nola doa aste kulturala? Bueltan da Iparragoa ekimena seguran, jada iragan dira 27 urte lehenengo ediziotik. Iparragoa urtero seguran ospatzen den mugaz gaindiko aste kultura da, baina horrez gain Euskal Herriko txoko guztietatik bildutako borondatezko lanetan oinarritzen den dinamika bada. Euskal Herria batzeko dinamika ezarritako muga hori gaindetzeko indarra. Unun honetan hemen atzean ikus dezakezue segurako eta urruñako aurra kultura elkarbanatuz eta denak ospatuz. Eremu azpigaratuetan ekipamenduak eraikitzeko asmoarekin ekitaldiak antolatzen dituen kolektiboa da Harriz Herri kolektiboa. Kolektiboaren proiektua hitz egiteko pantailaren beste aldean dugu Lei Montekatine, Harriz Herri kolektiboko kidea. Kaixo Lei. Kaixo, arratsaldeon. Lehenik eta behin, konta iguzu zer da Harriz Herri kolektiboa eta non du jatorria? Ados, behitu, egiten duguna da, garapen bidean dauden, bai, zonaldeetako komunitatei, kanpo babes ekonomiko, tekniko eta soziala eman. Bai, zer da, guk lagundu egiten diegu, behar dituzten zona komunak, haien garapenerako eta, horiek guztiek eraikitzen. Nondik sortzen da hau guztia? Gure ekidetako bat, arkitektura ikasi du, arkitekta da, eta berak, ikusten du, arkitekturak badaukala azpiegituren bidez, aukerarik ez duten eremuetako bizibaldintzak hobetzen laguntzeko gaitasuna, bai. Eta hasierin zen, bilatzen olako elkarteren bat, zeukana proiektu bat, zeguk ez dugu berez proiektua planteatzen. Lagundu egiten dugu bertako elkarte batek duen proiektua aurrera eramaten, bai? Orduan, Banfanikio elkartearekin topo egin zuen, Enbogolo Keniako herrixka batean, bai, eta hien asmoa zen eskola bat eraikitzea. Umek oso urrun baitzeukaten eskola eta behartzutelako bertara joateko. Orduan, hasiera baten, ez zegoen dirurik horretarako, berak jarri zuen dirua, lagunek, eta bar. Orduan, gela bat eraikita egon zanean, diru askatzeko alako kofrundin bat egin zan. Eta, horren bidez lortu zena bebai da, herri horietako eta garapen bidean dauden zonalde horietako errealitate hori ez ikustaraztea. Orduan, harrezkero, diru hori lortuta, inguruko jendeak proiektua elkartzen ezagutzen genuen, elkartu egin ginen, eta pentsatu genuen, zer dakigu egiten? Guztiok musikaren inguruan, eta herri mugimenduetan, eta ibiliak garenez, ekitaldiak antolatzea. Eta diru hori, kasu honetan, horrelako gauzak eraikitzeko erabiltzea, bai. Eta zer lortu nahi dugu honekin? Lehen aipatu bezala hori, komunitate horien hazkundea eta autogestioa bermatuko duten baliabideak eta tresnak haien eskura jartzea. Bai, espazio komunitario horien bitartez. Baina hori da, guk ez dugu eraikitzen, baizik eta haiek eraikitzen dute eta guk babes edo laguntza hori ematen diegu. Babes edo laguntza ematen diozue voluntarioek beraz Euskal Herritik, baina bertan haiek egiten dute, haiek eraikitzen dute, ez, eskola? Horixe da, guk egiten duguna, guk voluntarioak gure lana voluntarioa da, bai, kasu horretan inork ez du etekin ekonomikorik ateratzen, bai, bidaiak geuk ere bertara joaten garenean laguntza emoteko dena delakoa guk geuk ordaintzen ditugu, bai, baina lortzen dugun diru guztia komunitatearentzatoa, bai? Eta hori, guk lortzen duguna materiala eta eskulana ordaintzeko, haiek eraikitzen bai dute.
Sare sozialetan ere ikusi daitezke irudiak, gaur egun Kenian eraikitzen ari zaeten eskolaren irudiak, eta baita Euskal Herrian bertan autogestionatuta sortu dituzuen hainbat ekintza, gehien bat musikari lotuta daude ekintza hauek, ezta? Bai, egiten ditugu kontzertuak eta, baina, bueno, hori bakarrik, elkartasunen kanteak, izan ditugu Gabonetan, kirol txapelketak, oraintxe martxan ditugu, martxoaren 23an dardo txapelketa bat antolatu dugu Bilbon, maiatzean mus txapelketa bat antolatuko dugu Gernikan, azoka txikiak ere antolatzen ditugu, bai, hainbat modutakoak. Eta diru guzti honekin, Keniara bidaliko duzue orduan, ezta? Proiektuari begira, Keniako egoera nolakoa den ere ezagutarazten duzue? Bai, kontua da guk oraintxe, aipatu duzu eskola eraikitzen ari garela hori izan da, orain arte izan dugun proiektua, bai? Eta hori, jada, amaitzear dago, bai? Ze, azkenengo zatia geratzen da, bai, espazio komunitarioa, han izan eskola, eta espazio komunitario bat eraikitzen ari dira. Eta hori ja, haiek eraikitzen ari dira, bai? Ja ez dute gure laguntza behar. Orduan nolabait, lortu egin dugu, edo beteta dago, nahi genuena, haiek euren kaxa moldatzea, bai. Eta orain, beste proiektu batekin hasiko gara. Hauxe, Babadogon dago, Nairobiko kanpoaldean dagoen zonalde industrialean, bai. Eta hango jendea, lantegi artean pilatuta bizi da eta instituzioek bastiete inongo babesik emoten, ez diete inongo lekur ikusten, ez dute ezer egiten, haiek haien bizitza hobetu dezaten. Orduan, bertako emakumen elkartearekin, GOL, eta Nairobiko beste elkarte batekin, Environmental Justice, bai, jarri gara harremanetan, haiek jarri dira harremanetan gurekin. Keniako beste lehen esan dugun beste elkarte horren bidez, bai, guk lan egiten genuena, eta eraiki nahi dute, bai, espazio bat, ibai ertzean, bai, ibaiaren inguruan. Eta han eraiki nahi dituzte liburutegia, hortua, umeentzako jolastokia, eta emakumeek elkartu eta guri guztiak kudeatzeko espazioa be bai. Eta horixe berez da egoera, kerian komunitate hauek ez duten nahi izaten inongo babesik haien bizitza, bizibaldintzak eta behar duten guzti hori aurrera eramateko. Bai, orduan haiek euren kasain behar dute dana. Eskolaren helburua lortu duzu edo amaitzen zaudete beraz, eta orain liburutegi, jolastoki eta beste espazio agian handiago batean lanean hasiko zarete. Euskal Herritik nola egin aldiego ekarpena kolektiboari? Nola lagundu genezake? Hori da. Garrantzitsua eta ikusten dena obio diru ekarpena, bai, eta hortxe badaukagu gure kontua eta bertara transferentziak egin daitezke, bai, hori betikoa, gero, bereziki egiten ditugun, dirua lortzeko egiten ditugun ekintza horietan parte hartzen, bai, hartzaile moduan, partaide moduan, edo laguntzaile moduan, hau da, adibidez, enkantea egiten denean, artista bazara, zure artelana jar dezakezu bestek erosteko, eros dezakezu, edo baita antolatzen ditugun ekimenetan, laguntzea nebauzu antolaketan, edo dena delakoa, hori ere egin daiteke. Bai? Eta beste modu bat ere da, egiten duguna, elkar banatzea. Bai familia, lagun artean, lanean, sare sozialetan, horrela jende gehiagok ezagutuko du, eta jende gehiagoren gana helaraziko dugu komunitate hauen errealitatea, ez? Ea zuen helburua lortzen duzuen, azken galdera honekin amaiera emango diogu elkarrezketari, mila esker lehi eta zorte hon eskolaren eta proiektu berrien eraikuntzarekin. Mila esker zuei, agur.
Ekonomian lehen sektorea izpide hartuta, traktoreak Eusko Jaurlaritzaren aurrean bildu dira protestekin jarraituz. Antolatuak dituzten 3 protesta egunetatik bigarrena dute gaurkoa. Arratsaldeko 5:00 Jaurlaritzarekin bildu dira, ikusite ezagun. Protesta kasi zirenetik hilabete bete denean, Eusko Jaurlaritzaren inguruak hartu dituzte Arabako laborariek. Bigarren egunez jarraian, goizeko 10:00 hasita, Jaurlaritza inguratzen dituzten kaleetan zehar abiatu dira euren traktoreekin, UAGA sindikatuak eta Trebinu eta Araba landaren alde elkarteak deituta. Arratsaldeko 5:00 Bittor Oroz nekazaritza sailburu ordearekin bildu dira erakundeen inplikazioa eskatzeko. Hitz egin behar dugu guztiekin, hori dudarik gabe, ze hortik dator konponketa, baina azkenean ez duena balio da bilerak izatea, hitz polita jartzea mahai gainean, baina gero efektiboak ez direnak. Egin behar direna da, efektiboak diren legeak, efektiboak diren hitzak eta hau ezin da gelditu politikan. Ekintzetan gelditu behar da. Aldarrikapenen artean, nekazaritza politika bateratuaren ordainketa, gazteak sektorean sartzea errazteko plana, edota lur erabilgarriak okupatuko dituzten makroproiektuak gelditzea. Lurraren espekulazioaren kontrako legeak bideratu behar dira. Fotovoltaikoak, eolikoak, lurraren defentsa irmoa behar dugu. Otsoarekin daukagun arazo larria bideratu egin beharra dago, eta azken urte honetan EHE bezalako gaixotasunak ekarri dituen arazoak eta ditugun arazoak ezagutzen ez ditugunak zehaztu behar ditugu. Arabako Foru Aldundiari ere zuzendu dira. Asteartean jasangarritasun, nekazaritza eta natura ingurunearen foru diputatuarekin, Amaia Barredorekin izandako bileran aurrerapenak eman zirela baieztatu du UAGak. Bezaren buelta, guk aurreratu genuen bez guztia, ordaindu beharko likidute hilabete honen bukaera baino lehenago, eta baitere fiskalitatean baitere lortu dugu orain arteko fiskalitatea bat mantentzea. Mobilizazioak ostegunera arte luzatuko dira. Araban ez ezik, protestak beste lurraldeetara zabalduko dira ere. Martxoaren 19 mobilizazioak deitu dituzte UAGA eta Gipuzkoa eta Nafarroako N sindikatuek. Traktora den berri honekin, heldu gara buletinaren amaierara, hauek izan dira gaur-gaurkoz jaso ditugun albisteak, bestela ere badakizue, sartu gure sare sozialetan edo amaika.eus atarian 8:00 gara bueltan, arratsalde ona pasa. Nik ez dut inoiz izango